Pasaden ostiralean, ELA kenduta gainerako sindikatu guztiek irakasleen hitzarmena sinatu zuten. Une horretan, irakaslegoa grebetarako prest eta ahaldunduta zegoen. Urtarrila eta apirila bitarte, 9 greba egun arrakastatsu eginak genituen. Eta maiatzaren 12tik 16 bitarte, beste 5 greba egunetara deituak geunden. Grebaren jarraipenerako bozketen emaitzak eta aurreikuspenak oso onak ziren. Testuinguru honetan, ELAk ez zuen hitzarmena sinatu. 2 arrazoi nagusirengatik. Lehenengoa, grebetan tronkalak izan diren edukiak ez dituelako jasotzen. Behin-behinekotasun erreala 8%tik behera kokatzea. Lan-kargak murrizteko ratioak hobetzea eta burokratizazioari aurre egitea. Eros-ahalmena berreskuratzea eta arrisku psikosozialen aurrean lan osasuna hobetzea. Eta bigarrenik, grebalariak indartsu egonik, grebekin aurrera jarraituz gero, eduki hauek lortzeko aukera asko genituelako. Hala ere, borrokak merezi du. Izan ere, azken 15 urteetan, lehendabiziko aldiz, Hezkuntza Sailak inposatu nahi izan duen lan baldintzen proposamena aldatzea lortu dugu. Eta benetan, negoziatzera behartu dugu. Merezi izan du, lorpen partzial batzuk izan direlako. Baina akordio historikorik ez dago. Horregatik ELAk eskoletan batzarrak egingo ditu eta formulak bilatuko ditu erantzunik gabe geratu diren edukiak lortzeko eta eskola publikoak dituen beharrak indartzeko.